Zagozta, betxe eta leie. Bona, nahi arre bat izan zarete orain. Eta jaso duzuen beste berria zera da, zuen bestea nahi bat, baduela beste gaxoitasun bat eskizofrenikoa da. Ez da bere kabuz bizitzeko kapaz, hori, ezin duela bakarren bizi etxia, beti behar duela laguntza bat. Eta zer topatu du eta Agifes ezagutu du. Agifes ezagutu duzuen. Bere aixialdia bertan ematen du, goizak eta maguna bertan pasatzen du, lagun berriak egin nahi du, eta zuek ere baduzue laguntza. Gaur jaso duzu, Agifesaren aldizkaria eta ikusi duzu atzean, bazkide egiteko horriek. Bazkide egiteko horriak begira zaudea. Naiz ta galderak sortu ziren barra-barra, Agifesek luzatu baitzigun adarra. Handik bideratu da gure anaizarra, bazkidetza ez da zehatz beraren beharra. Baina seguru nago ez dela bakarra. Eta anaia lagundu, ta arenga
handik ere ikasiko dugu. Baina beste duda bat, ta hau bai azkena, aztertuz bazkidetzak dakarren sistema. Ez alda bazkideek konpontzen dutena, guztion diru hortatik galdezka dutxena. Zerbitzu publikoak egin behar lukena. Baina jakintza sarri gabiltza alargun, eta jakinduria dugula demagun. Batuz geure bihotzak bilakatuz garun, zabaldu saretan ta hoz aho jardun, intimoki publiko bihurtu dezagun.